etortzen dira hundik, sukalde berri, eta zaitzen, lagurik tradizionalago, eta soinu bizkateatzeko, gure arten ezagutzeko, jendei ezagutzea emateko, eta egiteko bertako produktua aldan guztie, bai irarik eta bai janarik, eta kanpoa jute garen da, Alemania, Frantzia, bako ozean batea, eventon batea, dara hemen di ematen du, dara hemengo produktu batea. Produktu egin artean lekuk badaka txakolinak? Noski, txakolina oso berezia da. Emate du, jende gehi emateko, kanpoko jende emateko, eta gu behateko edo. Hamar urteko ibilbidea dakazue, oain arte horrelako saririk edo jaso izan dezuen? Bueno, jaso izan dugu, nik dago Parri txapela eta beste aterizea, elkarteke, bai, sari bat. Bale, zein lotura dauka jakitea elkarteak, mazteakin, txakolinakin, getariakin? Bueno, azkenen danakin, ez? Herri osea alabezako aldobi bezala, dana bertako produktua, hemengo kilometro zero aldan guztien, eta, bueno, bai erari eta bai janari. Ekitalian aipatu da batetik gaztiak nahi dezuela, gaztien artean muntatzeat tradizioa den hori, justu kanpo ekitalian ikusi dira gontza gainean gazte bat zunpion diala, haida heltzen mezu hori gazten gana? Bai. Nik uste gaztea geota gehiago preocupatzen dela bertako gauzetaz, eta denetik dago. Elkartean aipamen egin dugu, jatetxe ezberdina daude eta ipez. Irikita daude, nahi duenen gukin kontratatzeko eta gurean atortzeko. Bertakoak ezagutzen ikusten ez dakit bat aukerako zenuketen? Bueno, danak oso hona dira da ustenik. Bai, errikoa, birgoa, erdikoa, nik uste danak eta gure elkarten danak irekitea da. Hola, pixka xaxatzeko, ez dakit zuek badakazue anekdotaren bat, getaian, pertsonala, hemen bizizandako zerbait, lotura berezia suposatzen dizuna egiakin? Txakolinekin. Ni urten bastantean iztortzen nahi, Bai. Udan mitzait. Bale, eta ja bukatzeko, aukeratzeko mango bajen izueke ardua, txakolina, zagarrua edo zerbeza? Txakolina.